Guain, momentu hontan nahi naiz pixkat berreskuratzen utzitan eskan gauzak. Adibidez, bizikleta, pianoa jotzia, dantzaldirako apuntatu nintzen, da, bueno. Iaia ez da tertetzen, ze hasi nintzen pixkat bajo jakin, eta esan nun, oza, ezin dut. Hango handereinoak idatzi zian, esan ez, hainbeste esfuerzo inda gehiago, ez botatzeko dana, ez? Ni saiatu nintzala eta ez harrika botatzeko dana. Eta, bueno, oso gustoa, gero, un subidon, esateana, bueno, nire lana oso gustokoa dut, ni erizaina naiz. Jendeari entzutia eta bere lekuan jartzia gustokoa dut. Jendea oso esker horrenekoa da, orokorrian. Hemen daun kuadro hau paziente batek erregalatu zian. Eta opariak pila. Uste dut pazienteak horrelakon portatzen bai azurekin zozegatik dela. Ni juten naiz 15 egunetik behin Donostira Agifezeko taldea. Oso lagungarria izan da niretzako. Oso harreman ona dakau gure hortian. Taldean ondorenian beti kafetxo bat hartzea jutegea. Ta ondo. Niretzako pertsona garrantzitsuena nire bizitzan Mazda, nire senarra. Nire gaixotasuna ere ondo eramateu. Aholkuak emateizkit, ni pixkat astorauta baldimana oso esagatik, beti Luisa, tranquila, que venga, que tal. Yo si no estuvieras tú, yo es que no sé lo que iba a hacer. Ametsak, nire gustatuko litzaidake nire gaixotasuna estable egotia. Hori ez da dit. Inoiz izango dan posible ez da dit. Ez da dit.